Gendi horren, ez dago eskubiderik, beti berdin. Ondo bizitzen zuen, beti. Txirri, mirri eta txiribiton. Ze jerarkia klase da hori, Ni pentsar. Kalegi da fundamento eskua nahi baduzuen, esan beharko duzuen, mirri, txiribiton eta txirri. Entzun ondoren, mirri, txiribiton eta txirri. Tira, ondo da, ala berin. Datozen orduan, mirri, txiribiton eta txirri! Bueno, ondo da txiribiton, ondo da. Aurrerantzean, txiribiton, mirri eta txirri izango zarete. Bale, venga, segi. Tira ba, entzun zuzue, aurrera txiribiton, mirri eta txirri! Baina, ze txorakeria da hau mesedez. Gu betidanik txirri, mirri eta txiribiton izan gara, eta publiko guztia txirri, mirri eta txiribiton ikustera dator. Ez aldala? Dioski. Beraz, ganorazko kalejira bat nahi baduzue, izenak ganoraz bota. Txirri, mirri eta txiribiton. Aizue, hasi mesedez behingoz eta ganoraz, marrazki bizidunak ikustera joango gara eta bestela, Aurrera txirri, mirri eta txiribiton! Txirri, naskantea. Protagonista. Bi astuak bezala. Beti aurretik. Aizu, begira. Azkenean, kalejira bikaina antolatu dut, Guri esker? Eta ni eskuzabala naizenez, tira, urrengo kantua zuek aukeratu. Amai, batxe, guazen denok kalejira, nantzen? Mira, No, ez bestela. Baratzeko biguak irutxo arte. Frome, hori egingo du. Ez, nimporta. Narratz, nabil, narratz. Bai. Ez, zibiton, ez. Arre, astotxo, ez. Paristi naturre! Nahikoa da mirri eta txiribiton. Ara, begira, porru salda bat egingo dugu, ensalada bat egingo dugu, eta denak batera kantatuko ditugu. Puix purri! Mi, so, fa, mi, re. Mi, so, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, so, fa, mi, re. Mi, so, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Barantzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinakarin ditu. Oinakarin harina, buruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Narratz, napi, narratz, narratzkeria
batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindu ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindu ondoren garbitu. Astoaren abiada, arre asto. Astoaren abiada, arre asto. Vitoria, Vitoria, hau arrantza dotoria. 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 Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Txindata nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Sei txirrizpion, txikle pusketa bat nahi. Bai. Hígado! Txiribiton, gozetuan nagok. Eta potxolo solidario haiz, Bai. Mire. Aski da! Kokotera joan aukazue! Ara, irukote absurdu hau desegiteko ordua iritsi da! Kitxo! Txirri! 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 Bakarrik geratu gaituk, pareja de hecho. Baina sexurik gabe, Txirri! Prezipitatu egin zara. Eibartarrak txirri, mirri eta txiribiton ikustera etorri dira. Eta zer duten begi biztan? Txirri! Aixekaz. La
laster ohituko ditu, Pepillo. Lasai egon. Zaila. Espektakuluaren munduan arrakasta izan nahi baduzu. Gutxienez, bikotea osatu behar duzu. Begira, Nobita eta Doraemon, adibidez. Euskitze eta Tolosa. Pajares eta Esteso. Eta abar. Pepillo, bai, akaso prezipitatu egin hau. Tira, lagundu egin berri dak, Pepillo. Txan! Klonotron 2.0. Horko kabina horietan pertsona bat sartu ezkero. Horko kabina horietatik fotokopia perfektua aterako dugu. Perfektua. Pepillo. Zin pikaina izen. Bai. Jopelos. Telefonoa, nire telefonoa. Seguru zintxan dela. Ez alduek erantzun behar, ala? Bai, baina... barkatu, baina dei pribatua da, Alo, Mirri Potxolo. Potxolo ez, txotxolo! Kabinaren zerratua gelditu aiz, alo! Bena Txirri, hau soy un xago, estuarria! Sentitzen dut, afastidiarse! Oso ondo, Pepillo. Beraz, orain kakanarru honen fotokopia prestatu behar diago. Txintxoagoa. Ez hain txoropitoa. Jatorragoa. Ez hain txapuzeroa. Jaun Andreok! Horra hor, Mirri oia. Eta orain, eta hemen, zuzenean, eta esklusiban, zuentzat, guztiontzat, Mirri berria! Niretzat ore isugarria da Txirri mitikoa esagutzea. Posten hau. Eta ez airak txikia, ign ze nolako hobiak dituk, ze afizio dituk, zer gustatzen zai gehiena? Ba, museoak eta pinakotekak. Museoak eta Eta Zabistaneko antzerkia. Musika gregorianoa. Gregorianoa! Badakizu gauza arruntak. Ai, zoragarria, benetan zoragarria. Dira, jaun Andreak, hemen duzue bikote berria. Txirri eta Mirri 2.0. Txirri. Kabina gehiago, fotokopia gehiago.
zuk, laska gau, riau. Primera, bicho. Ea, orain, txiribiton berria, dietan jarriko dugu. Hori dorik ez. Beraz, odoloste gutxiago, eta letxuga gehiago. Txuleta gutxiago, eta tomate gehiago. Eta babarrunak debekatuta. Akabo puzker nazkanteak. Horra hor! Txiribiton oia. Eta orain, txiribiton berria, buala! Arratsaldeon, txiribiton! Arratsaldeon, txiribiton! Aizak, txiribiton, nik arratsaldeon esaten badiat, ik gutxienez erantzuidak, hori merezi dut, Ara, azkeneko aukera. Arratsaldeon, txiribiton! Eskerrak. Naiko, azkira, txiribiton. Jaun Andreak, hau bai dela primizia. Azkenean hemen dugu gure talde berria. Txirri eta mirri eta txiribiton. 2.0! Zirraragarria, Ikusten duzue, eskarmentua eta gaztetasuna biak batean jarriak. Tira, orain, bakarrik utziko zaituztet, elkar ezagutu dezazuen, eta tira, proiektu honek arrakasta baldin badu, nik irabazien 130 emango dut, noski. Bueno, tori eta deskonektatu azken kabina. Ia da. Mirri, txiribiton, entzun duzue. Kabina itzaltzera noa, eta gero, espektakulua hasiko dugu! Ea, non dagoen hemen entxufea? Entxufea, non dago? Non dago hemen entxufea? Txirri. Zer! A fastidiarse. A fastidiarse, txirri berria egingo diagu gure talderako, txiribiton? Hau oso xarra eta hileri gabe geratu zaigu, ezta? Ea ba! Txirri esan xarra nahi diagu. Hile askorekin. Alegia, jubilatu, jurasikoa, ez, eta ez. Gaztea, eta ia, tximaluzea. Never take off
bai. Gazte txartela eta txiki parkeko karneta. Ederki, orduan, guaximat, pinakotekara. Eta Kazakistanera. Aio! Agur! Guaximat! Txiribiton, oiokumeko oldar hori, orzagoko orainik. Txirrizpio, atera di behingo sortik. Ikze uste duk, tamainako desastrea antolatu, eta dena zertarako, betiko hirukotea izateko, alegia, mirri, txiribiton eta txirri. Ba, bolio, espero diat gutxinez urrengo kanta ondo gogoratzea, Zer kantatu behar dugu ba? Iretzat kantarik aproposena, salatari kontakatillu. Xalakaluko xurbilloan Salatari kontakatilu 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 Gaur goizean, ordenagailu berria erosi dut, eta, noski ba, nire argazkia zintzilikatu dut Facebooken. Eta dagoeneko, ligatu egin dut. Ikusteko izango da seguru, Pepillo Astondoaren Andregaia. Entzun Euskal Herria, zabaldu ondo notizia. Aleluia, aleluia, egin zarata eta bulla! Pepitxo maite minduta dago, Pepitxo maite minduta dago, Pepitxo maite minduta dago, Pepitxo maite minduta dago. Eskerrik asko, Txiribiton. Eta gainera, antzarenez, nire pitxurria baserri horretako jabea da. Kontxo, Pepillo, azea punteria, Andregaia, baserria, pinuak, behiak, gara, dana, jokaldi berean. Pelas! Txotxoloari loteriaren sari potolo egokitu zaio. Aita, Pepillo, eta nola komunikatzen zarete zuek? Facebook, Txirri, Facebook.
Arrazoia, txiribiton. Mezua bidaliko diot. Hori. Arratsalde on preziosa. Zu zara nire bihotzeko pamposa. Zer polita, zer romantikoa. Erantzuna? Askar bai bintzat. Bai. Kaixo, Pepillo, tontorron. Zuzera nire bihotzeko pamparron. Olerkaria dugun eskatoa. Aberatza eta poetisa. Seguro izena duela Maria Luisa. Ez, txiribiton. Utzi ez zaiogun txirri. Berak idatziko du galdera moño. Ea. Maria Luisa Polita. Zer egingo duzu Pepillorekin gaueko ordu txikitan? Alolo. Anteon txaparrotia, hazen eskato lotia. Maria Luisa, nola egingo duzu baskalostean basilisa? Baserritar petoa, dudarik ez. Bai, Mirri, argi dago hori izango dela nire etorkizuna! Primeran, txiribiton. Tira. Arratsaldeon, señorita. Bidali mesedez zure argazki polita. Hori. Voilà, Maria Luisa. Tururu, Matisa. Matisa? Hau da marka. Hainbeste urte elkarrekin lanean, eta Facebookaren arrazoiatik orain badakin derekin maitemendua dagoela, eta gainera baserritarra dela! Yupi! Matisa! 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 Tos, Matisa! Matisa! Kopilas, Pepito Playboy, Jose Antolosa erretiratu ingo duk, Barkatu, Pepillo, baina seguro alago zuen harremana ondo doala? Jakina, koitaduan ikusi eta urduri jarri da, normala.
arrasoi, potolon, pipiol hori, jantzi egingo diagu dotore eta dotore, eta eskontza antolatuko diagu. Oso ondo. Mirri, azken ukitua. Hori da. Mirri! Bale! Eta orain, txiribiton, Andre Gaia. Guau! Azen eskapuska! Bai, aniuska katiuska. Adiskideok, trikitraka trikitronen, prez gaude bikote hau betirako elkartzeko. Amen, gu hemen eta zuek. Tira. Bai, musu emango diot Espainetan, eta ondoren kurruskuskus egingo du. Ez, txapuza, martxa honetan mutilzar geldituko naiz betiko, xoltero, joder. Ikusi duzue, argibili eibarko lagunok, Facebooken saldoko eskongaiak jartzen dituzte. Bai, txiribiton, bai, dantzaldirik gabe. Tira, ezkontzarik ez dugu izango, baina ez gara dantzaldirik gabe geldituko. Guk antolatuko dugu egundoko eta guazen denok kale jira! Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Lotu eskuak katea osatu, Salto eta brinko sederki goxatu. segi aurrera, orain atzera. Makurtu altsasu biti pasa. Lotu eskuak katea osatu, Salto eta brinko sederki goxatu. segi aurrera, orain atzera. Makurtu altsasu biti pasa. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Lotu eskuak katea osatu, Salto eta brinko sederki goxatu. segi aurrera, orain atzera. Makurtu altsasu biti pasa. Lotu eskuak katea osatu, Salto eta brinko sederki goxatu. segi aurrera, orain atzera. Makurtu altsasu biti pasa. Mi, sol, fa, mi, re. Mi,
ez asmatu segunden gaur. Aha! Guau! Kongaren nazioarteko eguna! Mira, nekoa da, aski da. Ez dakiz gertatu da, nastu ez dut horria behar dizela pasa. Tira, segunda gaur, zan! Porruxaldaren nazioarteko eguna, iopi! Aski da! Ez dakiz ze arraio gertatu den hemen, nik ez dut horria... orain bai. Entzun ondo, gaur da laguntasunaren nazioarteko eguna! Eta hori ospatzeko elkarri opari bat egingo diogu. Kopelaz nik beti, sariak da oparia jasotzeko, listo! Listo. Eta lista ere, listo! Ea, bera ze opari nahi duan, Gurpili gabeko bizikleta, baloi zulatua, pieza bakarreko puzlea, zulori gabeko txistua, patata eta rautzi gabeko patata tortilla. Nahikoa da mirri. Mundua krisi zorroz bat jasaten ari da, eta gu ez gara orain konsumismo eroan eroriko. Lagun izkutuarena egingo dugu eta kitxo. Zertan ari aiz, mirri? Zeri nahi zen, babolio? Bai. Ni zuen laguna naiz, ezta? Bai. Eta izkutatu egin naiz, ezta? Hala dirudi? Ba orduan, ni naiz lagun izkutua. Mirri, atorrona mesedez. Atorrona. Ara, lagun izkutua, opariak egiteko sistema bat besterik ez da. Bai. Norberak opari bakarra egiten dio beste persona bakarrari. Eta era honetan, persona bakoitzak opari bakarra jasotzen du, hori da? Ea gauzak garbi usten ditugun. Iretza atxirri, opari bat gehiegi duk. Ziribitonentzako, opari bat, ondo xauk, nahikoa. Aldiz, mirrentzako, opari bat, gutxi duk, eskaz geratzen duk. Ni beharritiak, bi gutxenez, edo 3, edo 14, nahi baduzuen. Tira, mirri, opari bakarra edukiko duk, eta kitxo. Kitxo. Iepa, Matisa, moñoña! Oho! Ni Matixo naiz. Matixoren Inglaterrako lenguzua. Kaixo, jauna. Asko pozten naiz. Ongi etorri, welcome. Good morning. Lagun ezkutuaren opariak egin nahi dituzu ezta? Bai. Ba, txirrik, mirri egingo dio erregalia. Nik mirri. Mirrik, txirribitoni. Mirrik txiritoni. Eta txirribitonek, txirriri. Mirri. Segi oparien bila. Ospa! Guazen. Mila esker. Neutralizatu egin behar ditut denta hankaz gora ipini aurretik, Txirri! Hemen nator, mirri hemen txori. Ara, 2 minutuko lan sakona egin ondoren, ekarri dut mirrirentzat oparirik egokiena.
Osondo, very, very well. Bai. Hantziorain antifasa. Noski. Jolasaren magia ez dut zapuztu nahi. Primero. Bai. Miri pichiri. Okay. Aizue, ze desastrea, Edo zein txatxukeriaren gatik nolako dirutza eskatzen duten. Nik txiribitoni opari sistrin bat ere ziren nion, eski, Eta, aizue, badakizu esen bat eskatzen zioten, 5 zentimo! Ni pensar, eskerrak, negoziante xorrotza naizen, erregateatu egin dudala, eta azkenean 10 zentimotan geratu zait, Miri antifasa. Se beldurgarria naizen, Miri! Chiribiton Portocon! Ziribiton babolio, jendeak idiarpe izkutuak ikusi nahi dik, eta iziri purri botolo itxusiak. Aizue, zuek txatxukeriatan zabiltzaten bitartean Pelipetrena goseak amorratzen egungo da. Egia da. Orentxe bertan joango gera. Baina, bitartean, zuek denok opariak ondo zaindu. Ados? Ondo zainduko dituzue? Ez ditzala inork ukitu, Tira, Mirri eta Txiribiton, guazen Peliperen gana. Hola! Kaixo! Respetu bat Mirri handiari. Eibartar jatorrak. Opariak ekarri dituzue. Ala jaina. Aize, lasai galderatxo bat besterik ez. Norentzako dira? Babolio, oso argixagok, Txirri, Mirri eta Txiribiton guretzako ditu. Aitortu behar dizuet, Txirrispio, iretzako opari bat gehiagi duk. Txiribitonek batekin nahikoa dik. Baina nik, Mirri superra hundiak, gutxienez, 2 opari merezi ditiak. Edo 3, edo 14. Mirri egon adi isilik, bai? Eta hasi 3 oparia zabaltzen. Tururu, Txiribitonek ireki desala. Exactamente, Txiribiton. Beti izan gaituk Txirri, Mirri eta Txiribiton, ezta? Ba, opariak irekitzeko ere, Txirri, Mirri eta Txiribiton. Ondo da. Asai. Ai, a ver. Pena. A ver.
Justu, behar nuena. Betaurreko modernoak. Oize ondo. Nire txanda! Ai, ese polita, izango da. Ai, seguro bizikleta dela. Ai, gurpila ikusi dute. Ai. Don Quijote de la Mancha. El ingenioso hidalgo Don Quijote de la Mancha. A ver. Ai, eta gainera kuadrilla oso ekarri du, Dulcinea de Toboso. Rosidente. Ai, Txiribiton, nire lengusua ere basao, Sancho Panza. Pelas. Saspireun horri alde, eta esau marraski triste bat ere. Hombre! Txiribiton, ire txanda. Ai, Ba, seguro kakasarra dela. A ver. Pilas, claro, eta honi ikateko zerbait eman diote, Hala. Kasarra. A ver. Hala! Pilas! Eibartar arruntak. Oso parik kaskarrak egin dizkiguzue, Hori egia da, Beira, badakizu ezer, orain, kontsumitzailearen bulegora. Joango gara salaketa jartzera. Horixe, ze uste duzu, Kontsumitzailearen bulegora. Handiari horrelako gari Estrasburgora. La Haiara. Mirri eta Txiribiton, maia hemen egon behar du, hemen egon da. Ea, 1, 2 eta 3. Txirri Bambolio, ifarra galdu du. Baina, etorri nirekin. Ea bada, 1, 2 eta 3. Wow! Mirri eta Txiribiton, Ea, latitudea kalkulatu eta hipotenusaren ardatza jarraituz aurkituko dugu maia. Ea, horri, holax, poliki, horri, hemen dago. Maia hemen zagok, beraz, opariak ere, hemen egongo ditzuk, 1, 2 eta 3. Ea, berriro, 1, 2 eta 3. Berriro, ea. Baina. Zer gertatu da, Entzun Eibar eta entzun Eibartarrak. Salaketa jarrita dago. Hoixe, eta orain multa pagatu beharko duzue.
fastidiese. Aizue juniorrak. Deskuidoan, zuek hemen inguruan opari batzuk aurkitu aldituzue. Bai. Bai. Eta ireki egin aldituzue. Eta antza denez, ez dira zuen gustokoa izan, ez da? Ba ez, txapuxa, oso kutreak ziren. Atera kontuak, xakarrontzira bota ditugu. Gure oparia zakarrontzira bota dituzuela? Oi, Ave Maria Purísima! Vanessa! Ai, adiskideak, tamalez, oparirik gabe gelditu gera. Baina sikiera gure Felipe makinak, trenak, askari ederra egin du. Horixe bai! Beraz, txiribiton! Felipe, trulalai, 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai, Alza Felipe, trulalai, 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alpargatak urratuta zapatarik ez, ernilon gelditu nintzan oineko minez. Alpargatak urratuta xapatarik ez, ernilon gelditu nintzan oineko minez. Hauxendek egila, zortziko berrila, Hiru txiki ardorekin librako gila. hauxendek egila, zortziko berrila, Hiru txiki ardorekin librako gila. Alza Felipe, trulalai, trulalai.